Etxeberria, aurrera xagoa repatuko du pilota orain Adonisek, moztu, ez du ikusi nik uste, azkeneko momentu arte aurrean zuen aurkaria eta Kosta egin zaio pilota nindi nora etorriko zitzaion ikustea. Adonis. Eskubiz erantzungo dio, 6. kuadrotik, erdi utz egin da tanto. Suertez, tanto. Estu ibili da aurreko bi partiduetan. Bai, lehenengo partidu erdien biletan galtzen onda, azkenien bueltan onda biletan. Fizikamente ondo eta partidu ondo ametze zen dut horretik irabazitu partidu. Ona sakea. Txokoan utzi, ez inarrepatu. Ondo. Bi aldize, da, sake rematean, lehen da bizikoa kantxoarekin erabakitu eta oraingoa txokoan Pello Etxeberria. Hau ere gaiztoa da, baina ondo atera du. Ezker hormatik Adonisek. Zabalean ederki. Jaso, beste aukera bat oso ondo Pello. Orain arteko tantori gonena agian hause izango da, 3 pilotakara, sake bikaina, nahita zabaldu eta gero txokoan luze utzi. Adonis, bere txanda noiz iritsiko zain, pazientziaz tantu honetan. Botearen zain gelditu da Pello. Erki ari da pilota mugitzen, airearen bila joateko moduko pilota zirudien, baina ez du arriskatu nahi izan. Orain bai sartuko da. Ondo gurutzatu. Erdian ezkerrez, tanto gogorra. Adonis defentsan, erasoan Etxeberria. Nekatuta behar dute biek. Huts orain Etxeberria, bolea moduko bat egiten saiatu da eta esertzeko une egokia izan liteke orain Adonisentzat. Ateratzeko. Zai dago aurrean, botera jarri, ez dio etekinik atera, bertan da Etxeberria. Airez orain Adonis, ondo guretzatu du. Apur bat desoltu da, lezarik etxotzat jokatzea edo. Oko klasikoa biak. Hortxe sartuko da Airez. Ez bat ere bihurritu pilota aukera Adonisentzat. Orain bai. Orain ez dutu bat eman dio zabalean Adonisi. Urrengo pilotakada ez da haino nahi izan, baina nahikoa tanto bihurtzeko. 13 eta 10. Joingo tentuen Etxeberriako hobeto jokatu dut, zabalea injertzu esker gaintxu jo dut, de apur bat handika han oblige dut, da erurruguen bentakak jartu. Hor oblige dut, da geroa ugadi iteko leku gehiago. Nor jasotzen duen. Pixka bat behartu nahi izan du pilotakada horrekin. Ederki Adonis. Hortxe du Pello aukera. Txokoan ondo. Oso ondo. Berdin du ondoren. Laugarrenetik. Aurrera. Urdina dabil. Bidea erakusten. Ondo gelitu da zain. Zaki oin da ondo horreztak. Luze orain ezkerrez Pellok. Eskubiz ere moztu, asko arriskatuta lortu tantoa. Partida hau bukatu eta gero, hasiko da beste finala. Binakakoa. Larrañaga eta Miguel Pérez Urreta Bizkaia eta Garmendiaren aurka. Etxeberria aurrera egin du. Ederki zabaldu, bolea zorain bigarren pilotakada Pellok. Txokora sartu da garaiz Adonis eta parekatu du piloteoa. Eire ez Pello. Ona gantxoa.
Erantzun egin dio, hanketara bidali eta tantoa berak. Ante berak, egin duen lan asko egin, baina erantzun hona, eta hanketara jotza eta tanto berak. Orain arte pasarik egin. Ez eta askotan jokatu duten luze. Aztertu da Donisi, ezkerrez eraman ozta, aukera Pellorentzat, ipareta ona, harrapatu, beste aukera bat eman dio eta ez dutxegin. Pelota zaila harrapo dugu Adonisete, Etxeberria, baiterak harrapo dugu, Zuluen ondo moztu, baina tanto uno ingo. Adonis. Sake bueltan, pelota atzeratu. Aire zorain Pello. Ezkerrez zesto harrak. Ez dio minik egin. Bolea. Adonis. Aztertu egin zaio Pellori. Adonise dejada. Harrapatu, baina beste aukera ona. Ez du aprobetxatu. Ea, nola bukatzen den tantoa. Oso ona dejada. Harrapatu Adonisek. Ipareta egiteko ez zuen txarra. Pello. Ona. Atzera joaten behartu du. Kanpora. Ondo botata, baina suerte txarra. Oin nekin egin bai, neki ebe bizek duz oso nakatuta. Adonis, golea. Ezkerra irea erdira, atera zaio Adonisi, lanak orain Gipuzkoarrak nekatuta, hau ere tanto gogorra baitoa bipareta efektuarekin, barruan ozta, tantoa urdin. Itxik onda tanto Adonis egin duen ezkeia partidu gogorra da eta pelotaz askota nekatuta. Azkeneko pelotak eta hori jo behar izan duenean. Ondo moztu du. Aukera orain aire sartzeko, ez du aprobetxatu, erdira atera zaio, Etxeberriak gainetik pasa nahi. Zabalean, beste aukera bat Nafarrak moztu, eraman hori ere. Ontsi horma bizak ezkerraz. Bai, oso na. Egokia zen aukera hori, eta ez du altzerri galdu. Preso harrapatuta zeukan ezkerraldean. Erdian Adonis. Txokoan ezkerrez Etxeberriak, bolea zorain, hau ere gogorra izango da. Adonis. Aire sartuko da, txurro, baina kanto. Ezkerre horma ikutu du, baina indarrik ez zuen hanketan Etxeberriak frontisaldera joateko. Adonisek bolea, aurrera egin du Pellok, lehen bailen bukatu nahi du. Eginda daude, barruan. Eta atzen geldituko da Pello. Bipareta, 19 eta 21. Beitz, gaztile motza Adonisi, besti nundan dekusi dut geldi duguna, eta hori atzen nengo bipareto eutzeiki behizu motza pena errez. Pelota gozoa harrapatuko du, kantxaren erdi-erdian. Asko behartzen saiatu da. Hortxe du Pellok aukera bukatzeko. Ederki jote du, eraman hori ere Adonisek. Sotamano bere burua defenditu Adonisek, Etxeberria bote ingo dio, lehenago sartu du. Eskua zestoarrak, Etxeberria. Bila doa, bai. Gantxarekin bukatu du,
Ia ezinezkoa ikusten ari zen, gertatzen ari zela tanta egitea, baina lortu du garaipena Olazar txapelketan.